Soinu hau du Busturialdeko Deuan Bastaldearen azkenekoak. Rock'n'rolla, popa, post-punka, eragin ugari eta nekez sailka daitekeen estiloa. Batzuri gustatzen atxo popa, niri adibidez, Beñoteri bai, Unaieri apuro hippitxoa da, Julenei rock'n'rolla, bueno, bakotxak beran gauzia aportatxo taldiri, eta gauze totalmente diferente ikusten daue, batzutan ikutu rockero batako, beste batzutan gauze bizen aztaten die. Bate batzuk dinue post-punk edo egin dagule, guk ez dakigu zer dan hori, beste batzuk, beste definizio batzuk, baina, bueno, etiketaz aparte, musika rock'n'roll dantzagarretxe ditzagu. Deuan Bastaldea duela pare bat urte sortu zen. Beñatek, Alexek, Julenek eta Unaik lantegi berean egiten zuten lan eta rock'n'rollarekiko zaletasunak bultzaturik Deuan Bastaldea osatu zuten. Hasi ginen, guztira hasi ginen, 6 hilabetetan grabagen duen maketa bat, ja tema propizioak egin duzen, harin hasi ginen. Hasi ginen ritmoak apurtxu bete, bueno, dantzagarriz jabak sartzen, baju puntu ego bai, riffepe aldatzen joan ziren, da azken apurtxu bete deribago du, apurtxu bete musika dantzagarri rantza, ezta? Lehenengo lanarekin finalista izan dira Sonopalma maketa lehiaketan, Gaztea sarietan eta Benarroken. Gainera duela astebete Idiazabalgo pop rock lehiaketa irabazi dute. Orain, euren bigarren lanean murgilduta daude, erritmo bizia eta mezurik gabeko kantak gordetzen dituen disko laburrean. Gure esperientzi propio bizeten die. Sarritzen letra bat irakurtzen bat zuide esango zuzta, zuztako honek zentsunik, da benetan ezkeztako inglesera pasata, emoten da, igual, zeuze esateko intentzio bat agotela, bai ez dako intentzioerik ez esateko, beteteko baina izkieta. Jentiek egin bat ritmoa guztiterako, gure kontzertuetan, etorten da, jantzan edo egin deu, mobitzen da, ezta? How to turn a fly farmer into a music star in 5 steps. Horrela du izena laukotearen proiektu berriak. 5 kantako disko laburra da eta Arrasateko Shot estudioetan grabatu dute. Iñaki Bengoa, Gose taldeko partaidearen laguntzarekin. Oso gustora egon gara, benetan urtetan ginen estudiotik, entzute gendun, segrabe gendun, da benetan posik urte gendun bertatik. Da hemen evoluzio bat bai badau, ez da guzteko agien, ni guztu baiet. Deuan Basek zuzenean aurkeztuko du bere lan berria, Goserekin batera. Hitzordua otsailaren 21 izango da, Gernikako Trinkete Antitxokoan.